Ibainetatik Urkulura igoko gara oinez, Irati Oihana ezagutuko dugu, Otsagabia bisitatuko dugu. Gaurko saioari Ibaina eta Mendatean emango diogu hasiera. Bertan aurreko saioetan erabilitako GR11 alde batera utzi eta GR12an zehar murgilduko gara. 9 kilometroko luzera eta 101 metroko desnibel positiboa egin ondoren Urkullu mendira iloko gara eta bertan erromatarrek eraikitako dorre bat ikusiko dugu. Interesgarria, erromatarren garaian, Donibane Garazitik Orreagara gateko Urkullu mendian zehar egiten zuten ibilbidea. Gaur egun Doneiako bide frantsesa, Donibane Garazitik Ibainetara dator eta Ibainetatik zuzenean Orreagara jaisten da. Baina garai batean lepo ederta Urkullu aldetik gaten zen.
Kaixo, Otsagiko errepidea hartuta Iratiko Oianaren altarietako batetara iritsi gara. Gaurko ibilbidea beraz, Pago eta Izaien itzalpean egingo dugu, baina barruan sartu aurretik naturgune honen ezaugarriak aipatuko ditugu. Iratiko Oiana Orreaga eta Bodi bitartean zabaltzen da, Pirineoetako iparraldeko eta hegoaldeko mendi eta haien magalak estaliz. Baliobide naturalen iturria aberatsa izan da urte askotan zehar, zura eta ikatza lortzeaz gain, ibaiaren indarra ere erabili izan delako. Gizaki eta naturaren bizikidetza ona izan da inguru hauetan, eta horregatik Europako Pago Izei Oianen artean hoberen kontserbatutakoa da. Ingurua proposa da basa animali eta landarentzako, eta hauek babesteko helburuarekin kontserbazio berezirako eremu eta hegazti babesgune berezi izendatu da Natura 2000 sarean. Babesgune honen azaleraren gehiengoa Oianak estaltzen du, baina 1500 metrotik gora Pago eta Izeiek mendilarrei lekua uzten diete. Oiana Pago eta Izeiez osatua egon arren ezaugarri desberdinetako zonaldeetan sailkatu daiteke. Horrela, Irabiako urtegitik mendebaldera, hau da Orreagara iritsi arte, ez da Izeidi nabarmenik egongo. Tarte honetan Kantaurikoko pagadi azidofiloak izango dira nagusi. Irabiako urtegitik ekialdera pagadi eta izeidiak ugarituko dira. Bertan, Pirineoetako pago basofiloak izango dira gehienak, eta hauen artean izeiak agertuko dira. Oiana baliabide naturalen iturria izan da beti, eta hemendik zura ateratzeko ohitura egonda hemendeetan zehar. Hala ere, badaude Iratiko Oianean ustiatu ez diren bi eremu, eta hauek legez babestuak daude. Mendilantzeko erreserba naturala eta Lizardoiako erreserba integralak dira. Azkeneko honek interes ekologikoa handia du, bere 75 hektariako azaleraren zati batzuetan Oiana Birjina delako. Gaurko saioan, Zaraitzuko ibarran gaude, eta Otsagiko herria ezagutuko dugu. Oraintxe bertan,
Muskilda, hemen daukagu nire gibelean, Muskilda 12. mendeko baseliza romanikoa da, 17. mendean moldatua izan zena, eta hemen herrian arras maitatua dena.
Eta hementxe daukagu Otsagiko Donibane eliza. Berez, zati batzuk 11. mendekoak dira, hau da, eraikin erromanikoaren zatiak, baina gehien bat 15, 16, 17. mendeetan zehar erabat moldatu zuten eliza. Lepo ederren aurkitzen gara, hementxe ikusten aldugu norrela GR12 Doneiako bidearekin gurutzatzen den, eta hemengo jende guzti hau Orreagaraino dauka gaur bere ibilbidea. Guk aldiz GR12 segituz Urkulu mendira abiatuko gara. Bueno, hemen ikusten dugu nola Lepeo ederren horrelako help point batut ditugu, hau Doneiako bidea egiten ari den jendiarentzat egokitua dago. Horrela, arazoren bat izan ezkero bidean zehar, hementxe adibidez 112 deitzeko puntu bat dauka. Laguntza puntuak dira. Horrelakoa zehar aurkituko ditugu Doneiako bidean zehar.
Arnoztegiko lepoan aurkitzen gara, bertan dugu gaur saioari amaiera ematen dion Urkulu mendia, ikusten dugunez 700 metro bakarrik falta zaizkigu, eta hortaz gain, han ja gure Nafar Pirineoa eta Aragoko Pirineoa ikusten alda. Mugarriek ere iparraldeko eta hegoaldeko muga adierazten digu. Bagoaz tontorrera. Iratiko oihana hegazti babesgune berezia dela aipatu dugu, eta beraz, animalien artean hauek jasoko dute atentzio gehien. Arrano beltzek, saizuriek eta epergrisek garrantzi berezia duten naturgune honetan, baina galtzorian dauden okil gibelnabarrak dira interes gehien sorraraziko dutenak. Hauek glaziazio garaiko erlikiak dira, eta hemen dugu Iberiar penintsulako populazio garrantzitsuenetariko bat. Bizitzeko pagadiak eta pagadi izediak nahiago dituzte, eta bertako enborretan bilatuko dituzte jaten dituzten intsektuak. Enbor honetan ikusten ditugun zuloak okilak oihan hontan bizi direlaren seinale dira. Eta inguruan uste dut pagadiak direla nagusi, superatzen dut. Pagadien ezaugarriren bat edo zenolako pagadiak izango ditugu. Badakigu batzutan pagadiak oso altuak izaten dira eta adarrak ez dira horren azkar zabaltzen, beste batzutan ez, arrazoirik edo egon daiteke hontarako? Bai, pagadiak azkenean Nafarroan 130.000 hektarea baino gehiago betetzen dituzte. Orduan, horren barnean, bai habitat aldetik, lur aldetik, kudeaketa aldetikan, baditugu mota eta era desberdinetako pagadiak. Naiz eta guk gotxira begitu eta landarean artean, iaia gehienetan pagoa den nagusi eta pagoaz gain, bertze espeziatako landare gutxi ikusi. Orduan hor baditugu zoruaren edo lurraren arabera, padagi azidofiloak, lur horiek normalean pixko bat pobresiagoak edo izaten direnak, eta bertze batzuk kalzikolak edo dire sustrato edo jatorri kaliza duten gainean sortutako lurretan ateratzen diren pagadiak. Era oso simple batean azalduta. Eta kudeaketa aldetikan ere bai, pagadi mota desberdinak daude,
gazteak, helduak, badire batzuk tantai bezala kudeatuak izan direnak, batez ere zura eta lortzeko bideratuak, eta bertze batzuk mugarratuak edo altura betean kimatuak, horiek normalean, helburu bikoitz batera zuzendutakoak ziren. Ez pagoa bakarri, lizarrak eta ere baditugu, kasu honetakoak, baita gaztainondoak, aritzak ere bai, eta horiek bilatzen zutena zen nolabait errateko, hazienda izate albideratzen zuten, horretarako bazkara zerbait izaten zuten, bai pagatxa ere bai, baita aritzen kasuan eta frutua eta ere bai, eta bertze kasuetan ere bai egurrak eta sortzea. Bai, erretzeko egur txikiak. Orduan, forma berezi hori antropizatua da, gizakiak bilatutakoa da, baina bateragarri egiten ditu eremu berean, pixka bat hazienda izatea, eta baita ere zuhaiztia, zeren zuhaiztia heldua denean ez da inolako arazorik, baina gazte edo lehenengo etapa horietan, metro erdi, metro eta erdi bi dagoenean, haziendarekin bateragarri egitea ez da batera erraxa. Hemen dugu Gustavo Goiena, Otsagiko Turismo Bulegoko langilea. Berez, oraintxe bertan, Otsagiko Turismo Bulegoan gaude, baita hemen dago natura interpretazio gunea. Eta, Otsagi, hemen kokatuta dago Nafarroko Pirinioetan, hemen ditugu hainbat mendi, hainbat natur oiana, basoak eta normalian turistak ze galdetzen dute edo ze eskatzen dute? Honera etortzen den turistak gehien bat etortzen dira Iratiko oianaren izanearekin lotutako galderak eta askotan etortzen da jendea Irati, zer den Irati edo nola den Irati, askotan hori. Baina ezin dugu ahaztu, hemen gaude Zaraitzu ibarran edo, ondoko ibarrak ere, Erronkari edo Aezkoa edo Pirineo galdetzen dute, baina alde baten eta bestean, iparraldean ere, iparraldean dago ondoan Kakueta eta Oltzarte. Jendea etortzen da ideia prekonzebidua helenik hartuta edo, eta galdera dire normalean Iratira juteko galderak edo, baina ere Erronkari ibarra edo Azkoa ibarra edo Orreaga edo da zonalde osoa da, ez dugu ahaztu behar gauden Pirinioan, Napar Pirinioan, gu Zaraitzu ibarran gaudenez, baina ondoan daukagun ibarrak ere daukate bere eremu turistikoak edo natura edo halako zezer edo. Baita, hemen hemengo natura ondarea,
ikaragarri handia da, interes handia dauka, baina baita ere hemen ikusi dugu herrian bertan ere hemengo eraikinak, etxeak eta gero baita ere hemengo kultura, ezta? Kultura, herriak esan duzun bezala, eta gero baselizak edo ermitak edo daukago, hemen ondokoa hori Muskilda, edo Jaurrietan La Blanca, edo Andrezuria, edo, baina daukagu hori, daukagu hemen zonaldea eremu historiko eta kultural handi bat, ez? Eta esate baterako ere, askotan egiten dugu hemen naturzentrotik ere bizita gidatuak, eta egiten dugu Beko zonaldean ere, ez da hain ezaguna, baina Nova Eskuitzeko ondoan dauden hori bai arroiak edo, eta ere hor dago Santa Maria del Campo, deitzen den baseliz bat hori romanikoa eta oso polita, eta egiten dugu ere bizita gidatuak ara ere, Iratin ere, egiten dugu zonalde horretan, zonalde horretan hori ez da hain ezaguna, ez da Beko zonaldea, hori barreko Beko zonaldea, eta ere askoz ezberdina, baina polita ere. Eta gero ondare kulturala, hemengo dantzak, hemen daukago hizkuntza eta dantzak eta ohitura edo ondare ez materiala deitzen den hori ipuinak edo kondairak, hemen Gartzoteko kondaira dauka zarma handia edo, eta gainera hori Arrajoteko daukago ere bilbide polit bat, ere Gotzeko bazulo batera edo, daukago ere ondare kultural handi bat eta importantea, ez? Gu ezagutzeko eta ezagutzarreko. Ze turismo mota, edo ze turista mota? Segun eta datetan, udan da turismo familiar bat, ez? Este bateko turismoa edo, eta familiak edo kuadriak, gero ja neguetan edo udaberrian edo hemen garrantzi handia dauka ere udazkena ere, baina ja momentu horretan ja da hori bikoteak edo ja kuadriak edo, baina udan da turismo familiarra ere. Landetxeak bat ez dira? Landetxeak. Hemen daukagu landetxe pila bat, oso garrantzioa da turismo horregatik eta, daukagu landetxe pila bat, ostatu ere daukagu hemen Otsagabien pare bat, Ezkarotzen, Orontzen, Jaurrietan, daukagu herri askotan daukagu alojamenduak. Alojamendu txikiak, eta askotan dire hori kombinatzeko hori abeltzaintza edo, landetxe txiki batekin edo, agian da hori landetxe, baina landetxe pila bat, bi kanpina daukagu hemen Zaraitzun, daukagu Espartzen eta Otsagabian, alojamendu aldean gaude ongi zerbituak eta. Orduan gomiatzen ditugu, ez? Bai, nola ez, etortzeko eta ezagutzeko, eta hemen daukagu egun pila bat pasatzeko aukera, eta daukagu bai Irati, hain ezaguna den Irati bai, baina beste zonaldetan ere, beste errumetan ere, daukagu ibilbideak edo paseoak, edo herriak, edo herri txiki batzuak, Otsagabia da diena, baina edozein herrietan mugitzeko edo pasatzeko oso polita zen daiteke. Ezkarotze, edo Jaurrieta, edo Espartza, edo Euskartze, edo Otsaie, ez? Otsaien daukagu horreo bat, baina herri ezberdinetan ezagutzeko edo pasatzeko. Mi esker. Zergatik, ze bat arte. Eguardion, Peio! Zaitzara zuen mendikan? Nik ere honetorri naiz, banituen gogoak berriz ere hemen godorra ikusteko, eta kasualidat hemen ere aurkitu gara. Bai, ikusi otorra ere ikuntza bat badela. Igual, erromatarren garaikoa izangoa? Bai, horixe da. Hau, Urkulu edo Urkulluko dorrea da. Oraintxe bertan gau gaude Urkuluko mendi tontorrean ia goiten gaude, eta erromatarrak orain dela 2000 bat urte edo, horko dorre hori eraiki zuten. Seguraski ere, garai batean, orain baino altuago zen, eta, kontutan izan behar dugu, nahiz eta gaur egun Donaiako bidea, Donibane Garazetik Orreagara, Ibainetatik zuzen gaten den, garai batean badirudi galtzada zarra, ez zen hortik pasatzen, baizik eta hemendik pasatzen zen. Badirudi, erromatarrak behar zituzten leku zabalak, azken finean, behar zituzten pastu beren karroak, beren
tropak eta bar, eta betiren nahiago zuten leku zabalak, erekiek, gainera enboskadak eta badazpada enboskadaren aukerak baztertzeko, eta badirudi baita Erroldanen bataia famatua, Karlomagnoren garaian, bataia ez zen ibainetan izan, baizik eta seguraskire hemengo galtzada zaharran izan zela. Ados. Eta gero aurkitzen dugu dorre hori, eta dorre hori zehazki ez dakigu zertako eraiki zuten. Bere lana izan zuten, hori eraikitzen, baina Doneiako bidean horrelako gauzak aurkitzen ditugu. Alde batetik badugu baita ere hemen Nafarroan egunateko baseliza, eta hemen badirudi izanen zela olako oroitarri, edo olako monumento bat bezala, edo baita erromatarren lurrak eta markatzeko, baina egierran bere lana hartu zuten, zertaz mendik askoan dago, eta hemendik ikusten ditugu harri horiek berez harri erraldoiak dira. Ederki. Mila esker azalpenengatik. Gu ibainetatik gatoz, GR12 ibilbide egiten, eta badat arte batzuk non Doneiako bidea, eta GR12 bide berdinetik joaten, eta badaie jende pila bat ibaineta aldera. Orain udan egierran goxoa da, ikuspegi ikaragarri ederrak dira, hemen ikusten diren ikuspegiak, eta orain udan badago aukera, lehenako bidea egiteko. Gero neguan, hobe beste bide hartu, zertaz gainera ia urtero bakarren bat ere hitzen da hemengo bideetan gaba aurkitu, galdu, hotza, eta orduen berez neguan nahiko bide arriskutsua da. Ederki. Guk ibilaldia tontorren akitzen dugu, gainera bidean zehar egon gara ikusten hola Pirineoak eta ikusten diren, eta hortxe akituko dut ibilaldia. Bateren, Ibanoa berriz bueltan behiti. Ederki. Bueno ba. Gero arte. Hemen ematen diogu saioari amaiera. Haizea ugari dugu eta Urkuluko mendian gaude 1223 metrotara. Hantxe bertan Pirineoak ikusten alditugu, baita lehenengo Nafarroako 2000 metro garaiera duen mendia hori. Auñamendi, Petretxema, Atxerito, Sobarkal, Gorreta los Gabatxos, ikuspegi pareak gabeak ematen ditu mendi tontorronek.
Iratiko oianean egin daitezkeen ibilbideetako bat hartuta, Elkubo izeneko urjauzira iritsi gara. Bidean, Pirinioetako pagadi basofiloak zeharkatu ditugu, eta hauen aterpean bizi diren hegaztiak entzuteko aukera izan dugu. Honekin, Iratiko oianak duen dibertsitatea ikusteko gai izan gara. Ibai eta baso ekosistemak tarte txikian lotzen ditu, eta hauek bazkalekuekin mosaiko bat osatzen dute biodibertsitatea aberatsa bilduz. Iratiko oian honen bihotzetik agurtzen zaituztegu. Hurrengora arte. Hementxe, Anduña ibai gainean bukatzen dugu gaurko saioa. Bertze bat arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.